Literatur lehiaketaren 34. edizioko sari banaketa ekitaldira. Datozen minutuetan egile berrientzako literatur lehiaketan garaile izan diren lan eta egileak jakinaraziko ditugu. Aldez aurretik zorionak eman nahi dizkiegu lehiaketan parte hartu duten guztiei. Oso lan interesgarri eta oparoak izan direlako. Zorionak. Hauek izan dira narrazio laburra eta olerkia. Decía que las obras participantes en este certamen han sido clasificadas en diferentes géneros como narración breve y poesía. Entzako izan da eta egilea Amaia Jasso Ramirez da, zorionak. Epaimahaiaren arabera ongi borobildutako narrazioa da, maitasunari buruzkoa. Baita herri komunitate bateko hartu emanen bizierari buruzkoa ere, zeharke iragana eta oraina tartekatzen direla. Igo zaitez mesedez erdigunera Iruñeko alkate Joseba Ziron Saez diploma emateko. Sube, por favor, alcalde de Pamplona Joseba Ziron Saez a entregar el diploma. Orain, igo mesedez Amaia Jasso Ramirez saria jasotzea. Sube, por favor, Amaia Jasso Ramirez. Ikastea esaterako biziki maite duzun zerbait da, klaseko lehena baitzinen sortzetik. Txukuna, saiatua eta deitsua bai eskolan zilkalea. Eta posten zituen horrek, gurasoak zutaz harrotasunez mintzatu zirelako horren beste. Bada marka 6 alabako guraso batzuentzat. Anaiaren buruz bestelakoak esaten zituzten, onak gehienetan bihotzonekoak baitira gurasoak, baina zurea zen ikasleekin izatearen esklusibotasuna. Dena handia da hortaz, ezin gehiago ikastea. Zure buruak prest iratzen baitzen duen dagoeneko, zonaldeko hiriburura joan eta goi mailako ikasketei heltzeko. Eskerrak sukaldatzea maite dituzu gauzen artean bigarrena den, nabarnik. Izan ere, eta segideek diotenez, zoratzekoak omen dira aspaldi egiten ikasitzen dituen piper beteak. Harrigarria oraindik 17 urteak beteak ez dituen eskatzen. Bigarren saria Arrakalak lanak irabazi du, Naroa Romeo Galdeanok idatzia, zorionak. Epaimahaiak azpimarratu duenez, narrazio interesgarri honen protagonista emakume gaztea da, bere eguneroko bizitza eta barne mundu ezagutzera ematen diguna lehen pertsona. Kontatzeko nahi bizi batek gidatzen du kontakizuna, hasi eta buka, eta ñabaturak ongi arikatzen dira testuan zehar. Naroa Romeo Galdeanok bere lanaren testutxo bat irakurriko du. Naroa Romeo Galdeanok procederá a leer un pequeño texto de su obra. Berriak izten ditudanean, beti irudi berbera, arrakala bat, argia eta zu. Ezerezera salto eginez, ezerezari edo guztiari. Zure autua izan zen, argirako bidea. Aitzuloko iluntasunak argira eraman zintuen. Betiko bakera, gure gandik urrun, nigandik ies, baina zure bidera, zure aukera. Zauriz beteta nago, arrakalaz josia. Orain ulertzen dutena eta, arrakala bat dago gauza guztietan. Horrela sartzen baita argia. Epaimahaiaren arabera kontaketak emakume etorkin baten esperientzia jasotzen du lehen pertsonan. Hunkigarria da bai, eta bortitza ere tarteka erditze eta hau astearen une zaurgarrian kokatzen duelako fokua eta kontrapuntuan erakusten dituelako egoera kontrajarria. Ainara Tirapuminek bere lanaren testutxo bat irakurriko du. Ahora Ainara Tirapumi procederá a leer un pequeño texto de... Beldur zen, ema eta musak edokote zizkioten beldur. Bazekik bere goera txarra zela, eta hirugarrena jaiotzearekin batera okerrera egingo zuela. Oso zaila zen halako bi txiki zaturatzea inolako laguntzarik gabe eta aurkun.
Bere honetik ateratzen zuten sarritan, ez zituen nahi bezain hori tratatzen, ez da zaintzen ere. Ipurdi gorrituaren pasadizoa gogoratzea besterik ez zegoen, eta hueldurak. Baina ez zekien nola moldatu, ezin zuen beste ezer egin, bizirik lagun eta laguntza eskatu. Laguntza behar zuen bazekien, errenta bermatua jasotzen duzu, alokairu sozialeko etxebizitza batean bizi zarete, gizarte langileak joeren eskura jasotzakeen baliabideen zerrenda begiratzen zuen ordenagailuaren pantailan. Ekonomikoki ezin dugu ezer gehiago egin. Eskuak, joik eskuak behar zituen. Ema eta musa soinean hartzeko eskuak, janaria prestatzeko eskuak, etxea garbitzeko, aurrak bainatzeko, barrenak aldatzeko, erosketak egiteko, dutxatzeko, eskuak falta zitzaizkion. Batzuetan, Ema eta musa beste norbaitekin hobe egongo litezkela imaginatzen zuen. Agian hori zela haiendako gauzarik onena, baina pentsatze dutzarekin izugarrizko zuloa zabaltzen zitzaion bularrean. Eta hirugarren ura, ez zuen izenik, ez da bere pentsamenduetan ere. Ez zuen loturarik sentitu nahi horrekin, bestela harengandik aldendu behar izateak eragingo zion minak, pasanezina izango zelako. Orain diplomak poesia categorian banatuko ditugu. Ahora procedemos a entregar los diplomas en la categoría de poesía. Lehenengo saria gaua pizturik izenburua duen olerki bildumak irabazi du. Egilea Xabier Goñi Otxagabia da, Soriona. Epaimahaiaren arabera, poema apaina da, hizkeraz, gaiez eta ispirituz. Kontemplazioari eskainitako poema bat. Berezike aipagarria du errealitatearen hautemate poetikoa hausnarketari eguna eta eguzkiari eskainia, filosofia ikuspuntu vitalista batek argitua. Xabier Goñi Otxagabiak bere lanaren testutxo bat irakurriko du. Xabier Goñi Otxagabia procede a leer un pequeño texto de su obra. Badira karrikak egon, lehen izpiei perpendikularki irekitzen zaietak, ongi etorri. Euren aidez fatxada itzaldurik duten bitartean, argiarentzako oinezko bilakatzen dira hauek, asfaltoan literra bat eroriko balitz bezala. Itzalen izara elastikoki luzatzen da, karrikaren bukaeraraino, eta hasieran berriz eguzkia dago. Karrikaren urruna horitzen duen lastozko asperen astuta. Hirugarren saria, Iñigo Satrustegi Andresek idatzitako Mundua oker badago etzanda irakurtzeko lerroak olerki bildumarentzat izan da. Epaimahaiak baloratu duenaren arabera, poemategi honetan poema bakar eta luze bat aurkitzen da, eta tirada bakarrean jorratzen da pensamenduari kritikoa idazketa jostariz eta beratzaz. El tercer premio es para Mundua oker badago etzanda irakurtzeko lerroak de Iñigo Satrustegi Andrés. Según la valoración del jurado, se trata de un poemario escrito donde aparece un poema y en una tirada se refleja el pensamiento crítico. Igo zaitez mesedez, erdinera sustapen ekonomikoko Europar proiektuko berrikuntzako gazteriako eta garapenerako lankidetzako alorreko zinegotzi Mikel Armendari Barnetzea. Sube, por favor, el concejal de Promoción Económica, Proyección Europea, Innovación, Juventud y Cooperación al Desarrollo, Mikel Armendari Barnetzea. Orain Igo mesedez, Iñigo Satrustegi Andrés, Xabier Goñi. Iñigo Satrustegi Andresek bere lanaren testutxo bat irakurriko du. Iñigo Satrustegi Andrés procede a leer un pequeño texto de su obra. Oker dago gure mundua, edo okerreko munduan bizitzea tokatu zaigu. Eta etzan da bagende, zutik irakurriko genituzkeu aldarri enpresak. Gure hautsaren proiektzioari norabide bat emango genioke, ez dena berezkoa. Oihartzun egin dezan espropozuek gabe, zabaitza ditugu norma nagusi egin. Belaunaldi oso baten erat malkoak arrizko bihurtu ziren. Eta bizikietza bat, estetika bat, arkitektura bat, konformismo bat utzi ziguten oinarritzak, botelea. Mundua oker dago, 25,5 gradu gutxienez, eta nahi genuke hankaz gora jarri
beste itxura bat eman eta eraiki gure zigor-besteaz eragoko errotazioa datza. Ekitaldiari amaiera emateko Iruñeko alkate Joseba Ziron Saezek hartuko du hitza jarraian. A continuación toma la palabra el alcalde de Pamplona, Joseba Ziron Saez, para clausurar el acto. Iruñeko udalbatzako kideak, sarituak, lagunak, egunon guztioi, eta etorriak egile berrientzako literatur lehiaketa honetara. Bienvenidos y bienvenidas a esta 34ª edición del certamen literario en euskera para autoría novel. Dakizuen bezala, lehiaketa honen helburua egile berriak euskarazko literatura sortzea bultzatzea da. Eta 34 urte hauetan asko izan dira euskarazko literaturaren unibertsoan beraien ekarpena egin duten idazlea. Gaur, 4 narrazio labur eta 6 poesia lan sarituko ditugu, baina hainbeste izan zitezkeen sarituak. Horregatik, bi aipamen berezi egin nahi ditu. Alde batetik, edizio honetara beraien lanak aurkeztu dituzten pertsona guztiak ekarri nahi ditut izpidera. Oiei guztiei nire eskerrik beroena. Hitzak lanabez gisa erabiliz zuen istorioak, zuen emozioak, zuen paisaia intimoenak gurekin partekatu dituzue. Bigarrenik, epaimaiko kideak aipatu nahi ditut. Lan isila, konprometitua eta aldi berean zaila izan da zuena. Beraz, mila esker, zuen dedikazioagatik, zuen begirada zorrotzagatik eta zuen harrera zabalagatik. Guztioi zuen hitzekin